Nafar hezkuntza publikoak 1000 lanpostu galdu ditu murrizketak direla eta. Administrazioak datorren urterako argitaratu duen irakasleen plaza hautsen zerrendaren berri izan eta gero, hezkuntza sistema publikoaren aur, lehen eta bigarren hezkuntzako irakasle kaleratuok honakoa salatu nahi dugu. Nafarroan enplegua regulatzeko sekula egin duten espediente ereri basatenietako bat gauzatzen ari direla. Ekaina amaitu ala 500 irakasle baino gehiago geratuko gara kalean. Iaz egindako murrizketen deuseztatzeko beste 250 lanpostu gehiago ere gehitu behar zaizkie aipatu eta galdu diren hoiei. Horiek horrela, Nafarroko gobernuak bi urtetan 750 irakasle baino gehiago kaleratu ditu. Hezkuntza langile guztion lan malditzak erabat estutu dituzte. Lanaldi partzialetako kontratuak ikaragarri ugaritu dituzte ere. Gainera, hainbat lanpostuetan ez dagozkigun espezialitateak irakatsi beharko ditugu. Zenbait kasutan, egoera horrek irakasle berak ikastetxe desberdinetan lan egitea ekarriko du. Horrelako lanpostuen eskaintza, administrazio ingeniaritzako azpijokoa da. Gobernuaren helburua kaleratze hauek sortzen dituen inpaktu soziala ezkutatzea eta leguntzea baita. Egoera guztiaren arduradun nagusiak UPN, PSN direla eta PP-ek bultzatutako ustezko murrizketa plana bera eta berea egiteagatik. Diru faltaren aitzakiaz, zerbitzu publiko sistema eskasteko eta kaskartzeko erabaki politikoa hartua dute. Azpiegitura garesti eta errentagarritasun zalantzagarrizkoak esaterako Losarkozeko zirkuitoa, Nafarroko bidea edo biadura hondiko trena edo eta politikarien soldata neurri gabeak zein deietak ordea lehenetsi dituzte. Adibidez, abiadura hondiko trenaren 3,5 kilometroren balioa 48 milioi eurokoa da. 1200 interino irakasleen soldataren aineko. 3,5 kilometro, 1200 interinoen soldata. Politika honen ondorioz, kalitate honeko hezkuntza, osasun zerbitzua edo gainerako oinarrizko beharrak privilegiatu dirudun gutxi batzuen esku geldituko dira. Nafarroko gobernuak diru kontuen gardentasun faltaz eta informazioaren iluntasunaz jarduten duela sistema ez demokratikoen erara. Egoera latzonen aurrean adierazi nahi dugu urte luzez hezkuntzaren kalitatea behin-behinikoen ardura izan dela. Hezkuntza publikoaren alde luze lanean jardun dugu Andra Gizonak gara. Kalitatea egunez egun hobetzeko helburua baitugu eta lase jarretuko dugu. Ez dugu amore emango eta ez dugu onartuko gure hezkuntzarako grinaren, zein ikasleen etorkizunaren galera hezkuntza departamentuaren murrizketa bidegabeengatik. Bestalde, Nafarrak zoriondu nahi ditugu, aipatutako egoera honen aurrean erakusten ari diren jarrera sendoagatik. Bide nabar, ikasle eta gurasoei eta oroar Nafar gizarte osoari dei egin nahi diogu gure etorkizuna horren ardura gabe jokatu duten politikarien eskuetan utz ez dezaten. Etorkizunean murrizketen aurka egingo diren mobilizazio eta ekimenetan parte hartzeko deia egiten dizuegu guztioi. Hezkuntza publikoa izaten ari eta murrizketaren ondorioak pairatzen dituen irakasle taldea.